Bizilagun behar aldira hori bakarrik egiteko. Indar ikaragarria dauka! Zabiltza kontuz edo menperatuko gaitu. Erantzi egiten alduzu. Hain indartsua da ezen daukagun guztia erabili beharko dugu. Hori ere burrukarako astunegia, ez da? Entrenatzeak hobetu duen bakarra etzara, ez ahaztu hori. Kausa beragatik ari garenik ezin dut sinetxi. Horrekin amaitutakoan. Hurrengoa zeu izango zara! Satan txiki? Satan txikizuk? Alde hortik! Son, gure diferentzia konpontzeko garaia da. Beste aukerarik ez daukatantza. Esan dian nien aizela sekula hilko!